Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, Martin gotzai santuak goretsi zaitu, bai bizitzaz, bai eriotzaz. Berri itzazu gure bihotzean zure graziaren miragarriak. Ez eriotzak, ez bizitzak, ez gaitzan zure maitasunetik bereizi. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises onera mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itunkutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedeinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Handi da jauna guztiz goresgarri. Haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Zuzena da jauna bere bide guztietan, zintzoa bere lan guztietan. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Aldi hartan, jaunak esan zuen, emazue zuetako batek morroia duela sorolanean edo hartzaintzan. Morroia etxeratzean, ato berehala maira esaten ote dio, ez ote dio beste hau esaten, presta iezadak afaria, jantzia mantala eta zerbitza nazak. Nik afaldu bitartean, ondoren afalduko duk euk. Morroiari eskerrona zorrote dio, agindua bete duelako, zuek ere gauza bera, agindutako guztia egin eta gero esan. Morroi gizajoak gara, egin behar genuena, besterik ez dugu egin. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, San Martin, Turseko San Martin ari gera ospatzen. Oso santu ezaguna, oso aspaldikoa, eta batez ere bi motiburengatik ezaguna. Ezaguna dugu San Martin. Alde batetik, dakigunez, bera Hungariarra zen, Panoniakoa, gaur egungo Hungriakoa, baina garai hartan Erromatar Inperioa arreaino aiatzen zen eta bera Erromatar Imperioko soldadu izan zen. Eta nonbaite ezagutu zuen kristautasuna. Garai hartan kristautasuna edatzen hasia zegoen, oraindik ez zen denetara aiatu, baina edatzen hasia zegoen eta ezagutu eta bihotz berritu zen, konbertitu zen, kristau bilakatu zen. Eta bere konbertsioa beti halako keinu berezi batekin lotua ikusten da. Eta askotan San Martinen irudiak hola ikus ditzakegu, hola agertzen da San Martin, eta holako irudi bat ikusten dugunean badakigu San Martin dela. Bere kapa zatitu eta erdia hotzak zegoen behartsu bati eman ziolako. Hau da, karidadeari lotua ikusten dugu bere konbertsioa. Beregan pentsatzea baino, besteengan pentsatzen hasi baitzen. Eta hori da gure erlijioan ezinbestekoa dugu zerbait. Besteengan pentsatzea, ez egoistak izatea, ez bakarra gureari erreparatzea. Baizik eta besteen premietaz akordatzen saiatzea eta inalakitea denai laguntzeko.
Horregatik askotan modu hortan agertzen da, bere kapa moztuz eta behartsu bati emanez. Gero, obispo izatera aiatu zen, eta garrantzi handia, eta hori da bere bigarren esan genezake ezaugarri nagusia, eman zien herri txikiei. Garai hartan pagoak, guretzako euskeraz pagoak arbol klase bada, baina pagoak izaten ziren herri txikiak. Horregatik, pagano hitza hortik heldu da, paganoak ziren herri txikietako biztanleak. Eta etzan aiatu kristautasuna herri txikietara. Batez ere, ziudade haunditan, hiri haunditan egoten ziren kristau taldeak, baina herri txikietara etzan aiatu. Eta San Martinen esan genezake bokazioa eta karisma hoixe izan duzan. Munduko herri txikiena izan da ere area joatea. Herri txikiak ez alde batera ustea, baizik eta herri txikiak bihotzetik atenditzea. Eta lortu zuen ikaragarrizko evangelizazio lana burutzea herri txikietan. Gero, ohartzen gera, herri txikik, garai askotan eta gure Euskal Herrian ere hala izan du da, herri txikik zenolako eragina izan duten. Herri txikietan fedea barrunaino sartuta, fedea bizituz, eta gero horrek ze fruitu ederrak eman ditzaken. Horregatik, herri txiki askotako zaindari izaten da San Martin. Berarentzago ezinbesteko izan baizen. Eta honekin bukatuko dut, horrek gogorazten digu jainkoaren mezua eta salvazioa denentzako dela. Ez dela gutxi batzuentzako edo asko edo talde handi batentzako, da denentzako. Eta naiz eta pertsona oso gutxi egon leku batean, horiek ere badute eskubidea jainkoaren hitza aditzeko, Jesusen evangelioa ezagutu ahal izateko. Jainko guztiz errukitsua bedinka itzazu gure emaitza hauek eta sendo ezazu gugan ez. Jainko jauna egitzazu Santu Martin Donearen egun honetan pozik ekarri ditugun opari gaiak lagun dezaigutela lur honetako atsegin atsegabeen artean beti zure bideetan ibiltzen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Poza ematen diozu zure elizari, Martin santuaren jaia ospatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz. Argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez. Horregatik, aingeru eta santu guztiegin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoa da, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dela. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola,
zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gutzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan, errokizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jangoiko aita guzti norri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldian erotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezu erregetza, zure gospeta idarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna errege bizi goizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren meira deituak. Jauna ni ez nahi zinor, zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoiuz. Jauna, batasunaren sakramentua eman diguzu janari. Egizu bizi gaitezela beti, zure borondatea bete-betean eginez. Martin santua osoki zure esaneko izan zen bezala, gu ere poztu gaitezen benetan zureak izateaz, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatelak. Jainko guztiak gaitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, eskerrak jangoikoari.